Bueno, egia da teknologi berriak esku dauzkagula, gure esku dauzkagula, eta horiek azken batean dira baliabide bat. Guk Gipuzkoa momentu honetan nahi duguna da politika eta politika publikoa beste modu batean kudeatu. Ulertzen dugu konfiantza berreskuratu egin barra daukagula, herritarrak oso urrun daude politikatik eta baita erakundetatik. Eta gu behar duguna da, aldugune heinean, politikak egiteko, politika horiek kudatzeko, aldaketa baten alde egin, beste modu batea egin behar daukagu, eta horretarako zenbait hainbat baliabide dauzkagu, ezta? Eta horien artean daude teknologi berriak. Eta teknologi berri horien bitartez, segurazki, bai partaidetza, baino baita nola ez galdera erantzunak, horiek guztiak kudatzeko teknologi berriak izugarrizko aukerak ematen dizkigute. Eta ulertzen dut beraz, baliabide bezala. Uste hemen jarrera kontua dela. Nik azken aldi honetan esaten naiz, Gipuzkoa oso urte gutxitan asko aldatu dela. Urte asko pasatu ditugu, segurazki Gipuzkoarrok edo euskaldunok, bizkarra ematen, ezta, bata besteari. Momentu honetan, Gipuzkoan 6.700 elkarte daude egunero bai herrietan, bai Gipuzko mailan lanean. Lanean erakundeekin. Beraz, izugarrizko kapital soziala daukagu. Eta kapital sozial horrekin, guk Gipuzkoako Foru Aldundik nahi duguna da etorkizuna bermatu. Etorkizuna beste modu batean diseinatu. Eta hortarako ezinbestekoak dira jarrera berriak, balore berriak. Eta horren inguruan uste oraindik ere luze hitzen barra daukagula. Eta gero etorriko dira IKT-ak eta etorriko dira beste teknologiak. Eta jarrera hortan, garbi dagoena da, parte hartzaren alde egin barra daukagula. Baina baita gardentasunaren alde, eraginkortasunaren alde, dibertsitatearen alde, idei guztiak dagoeneko errespetatzen hasi barra daukagu. Eta ulertzen du gainera, denok horren alde egiten baldin badugu, segurazki Gipuzkoak urte gutxitan izugarrizko aurrera pauso bat emango duela nola ez gobernantza berri honetan. Eta beraz, nik uste jarreraren kontua dela, batipat horri eman behar diogula garrantzia. Bueno, nik uste Gipuzkoa, eta hori ere azpimarratzen ari gean ideia da, oso sarkitu daukagu Gipuzkoa. Etorkinak gero eta gehiago izango dira, momentu honetan gure lurralde honetan. Eta aldi berean, ekintzailetza handia daukagu gure gizarte honetan. Beraz, hiru faktore, laburbilduz hiru faktoriek nahiko nituzke behintzat nabarmendu oraingo honetan. Horrek esan nahi du, etorkizuna hortxe daukagula, orain dela gutxi krisi ekonomiko batetik atera gera. Momentu honetan nik esango nuke gainera, enpresak sendotuagoak dauzkagula, gazteak gero eta preparatuagoak dauzkagula, talento bat dugu gure lurraldean, eta hori guztia aintzat hartuta, gu nahi duguna da, ondo bermatu, ondo definitu, proiektu estrategikoak zeintzuk diran definitu eta horiek garatu. Eta horiek garatzerakoan, ezin dugu bakarrik Gipuzkoako Foru Aldunditik, erakundetik egin. Guri gustatuko litzaigukena da elkarlanean aritzea. Ezinbestekoa da kontua da. Oso lurralde txikia gara. Gipuzkoan azkenean 7.000 biztanlekia eta Euskadi mailan, Euskarren mailan 3 milioi. Guk beti esaten dugu, hau Tokioko auzo bat gea. Bueno, nola egiten dugu denon artean elkarlanean dugun ezagutzarekin aurrera egin. Eta hori beraz, ulertzen dut etorkizuna bermatzerakoan ezinbestekoa dela momentu honetan elkarlanean aritzea. Gune ekonomikoak, unibertsitatea, jakituri guztia bermatu, bat egin barra daukagu. Erakundeen aldetik ere hor antolaketa bat etorri barra dauka. Politikak garatzerakoan, definitzerakoan. Erakundeetan ere, euskal erakundeetan ere, hemendik 10 urteetara plantillaren erdiak jubilazio hartzea dijoa, erretiro hartzea dijoazte.
Beraz, hor ere, izuezko movimentu bat etorriko da. Hortaz, konfiantza berreskuratu behar daukagu, pakto berriak egin, herritarren artean, administrazio eta herritarren artean, pakto edo hitzarmen berriak egin. Eta hortarako konfiantza berreskuratu behar dugu, nola ez, baina baita jarrera, balioen aldetik ere hor ikusten dugu aldaketa batzuk etorri behar direla, bai ala bai. Entzun eta erantzun da gure beste lemoitako bat, ezta? Eta gaina proba daukagu adibidez aurrekontu irekien dinamikan. Ikusi dugu aukera ematen dugun bakoitzean edo zeinek badauzkala ideiak, asmoak, eta horiek guztiak helarazi egiten dizkigula, ezta? Eta guk egin behar duguna da, nola ez, entzun eta erantzun. Erantzun ekimenekin. Baina ez guk Gipuzkoako Foru Aldunditik politika publiko horiek bakarrik guk garatu. Ez, importanteana da momentu honetan eta kontratu pakto berri horretan herritarrekin esan, bai, goazen bion artean definitzera, garatzera eta ebaluatzera. Ebaluatzera politika berri horiek. Eta hortarako ere, nola ez, teknologi berriak. Teknologi berriak momentu honetan, bai, mugak gainditu egiten ditu, ja, ez daukagu zatik joan behar Gipuzkoako Foru Aldundiko Gipuzkoako plazara, Donostiara, edo nork bere etxetik, bere kulturetxetik egin dezake iradokizun bat, edo helarazi ideia bat, edo lantaldean, plataforma berrietan, eta nola ez, ulertzen dut horrekin batera, segurazki beste erlazio mota batzuk ere izango ditugula, etorkizunean, Gipuzkoa barruan. Eta hor, parte hartzen inguruan, oraindik ere Gipuzkoan eta herrietan oso ohituta gaude parte hartze fisikoetara. 15 zentimetroko parte horretara, edo erlazio horretara. Eta hori ere gainditzen hasi behar daukagu. Eta horretik, plataforma berriak, app berriak, sistema berriak ere ekarriko digutena da parte hartze sistema eredu berriak. Eta hori ere importantea da, aurre ikusten hastea. Nik uste egungo ikasleek gure neska-mutilak gaztenak edo txikienak edo horiek momentu honetan bere mundua pantaila baten bitartez ikusten dutela, aztertzen dutela eta bere bizimodua ere pantaila baten bitartez egiten dutela. Egun badakite erosketak egiteko pantaila baten bitartez, edo ordenagailu, edo mobilkor batetik ere egin dezaketela. Erosketak, lagunekin gelditu, bikote bat aurkitu. Hortaz, gure gazteek badakite mugikorra, ikateak, oroar, horiek diana tresna, baliabide arruntak beraientzako. Eta nik uste oso prestatuta daudela. Horregatik, beraiek ere, erakundekin nahi dute eguneroko erlazioa eduki eta gainera egunero, hau da, berdintzaile izan larun bata edo igandea, eta berdintzaile goizeko 8 izan edo gaubeko 12 izan. Beraz, hor, muga guztiak, denbora guztiak ere apurtu egiten dira. Gure gazteak prestatuta daude. Behar bada guk ez hainbeste, baina ulertzen dut, behar bada gazte horiek eta guk danok bat egin beharko genukela horrako paktu berri bat, gure erlazioetan lan egiteko moduetan, ezta? Baina nik uste benetan prestatuta daudela, eta segurazki kompetentzi berriak dauzkatela, guk ez dauzkakunak, kompetentzi berriak dauzkatela, perfil berriak dira, horiek hemendik urte batzutara ere gure enpresetara sartuko dira, beste lan egiteko moduak izango dituzte, harremanetan ere dagoeneko beste harreman mota batzu dauzkate, ikaten bitartez, erosketak, hartu emanak, lanak, gauzak asko aldatu dira. Segurazki ere, ogasunarekin egun beste erlazio bat izango dute, egun ere daukatenak. Beraz, ikusten duzu baita, nik uste momentu honetan gauzak asko aldatzen ari direla, asko aldatuko direla hemendik gutxira, eta gainera gazte horiek momentu honetan gu baino exigentegoak izango direla, gehiago eskatuko dutela IKT-aren bitartez tramite edo izpide guztiak kudeatzeko, ez da.